Domekan goizeko 11etan Munitibar izango gara, gure Lleidako laguneekin eta baita ere Anstuen Oroimena 1996 elkartekoekin. Azkeneko hauek gonbidatu gaituzte eta plazer hutsa da memoria eta borroka elkarbanatzea, Lleida, Munitibar eta Gernikaren artean. Goizeko 11etan Oroimen ibilbidea egingo digute eta 12etan Munitibarren oroimena lantzen duen liburuen aurkezpenen izango gara plazer hutsez. Tatuaian tintalez gastatzen da, ezin diogu ihes egin patuari. Kaixo, aquest diumenge, dia de Sant Jordi, ens veiem a Munitibar en el recorregut de memòria que ens proposen les companyes d'Anstuen Oroimena. Desde la Aula de Lleida estamos orgullosas de compartir con Guernica y Munitibar este trabajo por la memoria de nuestros pueblos que permite compartir luchas y unir els països catalans i Euskal Herria.